Iragan ostiralean jokatu ziren Azkoitiko Gurea pilotalekuan herriarteko pilota txapelketaren final zortzirenetako itzuliko partiduak. Joanekoak astebete lehenago jokatu ziren Usurbilen. Izan ere, lehenengo kanporaketa Astigarragako taldearen aurka nagusitasunen nabarmenaz gainditu ondoren, Usurbil izan zen azkoitiarren hurrengo arerioa. Usurbildarrak Lasartearren aurka irabazita zetozen. Nahiz eta joaneko partiduetan Lasartearrek 2 partidu irabazi zizkieten Usurbildarrei, itzulikoetan Usurbildarrek 3 irabazi zituzten. Aurreko astean, Usurbilen azkoitiarrek lehenengo 2 partiduak galdu egin zituzten eta afizionatu mailakoa soilik irabazi zuten. Karate mailan Iban Larrañaga eta Ioldi Zubizarreta aritu ziren azkoitiarren aldetik, bai Usurbilgo partiduan eta baita gurean jokatutakoan ere. Usurbildarren aldetik aldaketa bat egin zuten karate mailan. Aurreko astean Usurbilen Xavier Sancho eta Markel Galarraga aritu ziren. Iragan ostiralean ordea, Galarragaren ordez Julen Ulik jokatu zuen. Usurbilen bertakoak erabat nagusi izan ziren. 11-1 aurreratu ziren Usurbildarrak. Ondoren azkoitiarrek 5 tantu errezkan egin zituzten, 12-6 jarri zirelarik. Baina hortik aurrera Usurbildarrek aldea ezarri zuten eta azkenean 22-7 amaitu zen Usurbilgo partidua. Xavier Sanchok 10 tantu egin zizkielarik azkoitiarrei saketik. Iragan ostiralean Azkoitiko partidua antzekoa izan zen. Usurbilgoak aurreratu ziren markagailuan. Iban eta Ioldi azkoitiarrak aldea murriztu eta berdinketa lortzeko gai izan ziren, 7 jarri zirelarik. Gero baita 8 ere. Baina hortik aurrera Usurbilgoek ez zuten barkatu eta 9 tantu errezkan egin zituzten, 17-8 jarri zirelarik. Azkenean, 22-10 amaitu zen lehia. Xavier Sancho Usurbildarrak erabaki zuen partidua berriz ere saketik 10 tantu lortuz. Ioldi Zubizarreta dugu gurekin, karate mailako pilotaria. Usurbilen aurka, ez Usurbilen eta ez hemen Azkoitian ezin izan duzu irabazi? Ez, aurrelaixek asko jatzun, zaketirik mina hundixe indigo, bai handa, bai hemen da, gero, bestelare asko azmodu aurrin, egozer egitezun, atzetik ondo egitezun, da, behela honega asko launtizizun, da, ezin izan du iraziaz. Usurbildarrek piloterietako bat aldatu egin dute, baina badi hori ez dela asko nabaritu. Han Usurbilen atzelaixek da, asko geixena aurrelaixek jozun, eta oina aldatu da, eta gutzak ez du aldatu iun galdu dut da.
Hasieran bazirudien partiduari buelta emateko moduan izango zinetela, tantu mordoska bat egin dituzu errezkan, zazpina jarri zarete, baina hala ere ezin izan da. Berdintzia lortu da, baina gero zaketi berriz mina hundixe indigo, aurre aldin dira da, hola ez da, partidu. Eskerrik asko Joldi. Hala. Ondoren juvenil mailako partidua izan zen. Usurbilen partidu hau ere galdu egin zuten. Imanol Esnaola eta Inaut Esnaolak osatutako Usurbilgo bikotea berehala aurreratu zen markagailuan. Oier Repelde eta Joseba Zendoiak erreakzionatzen jakin zuten eta markagailuan aurre hartzea ere lortu zuten, gune batez, 13 eta 9 egon zirelarik. Handik lasterrera ordea, 14 berrindu zuten eta Usurbilgo bikoteak berriro aurrea hartu zuen markagailuan, azkenean 22 eta 17 nagusitu zirelarik. Azkoitian itzuliko partidutan karete mailakoa galdu ondoren, juvenilek irabazteko itxaropena zuten. Usurbilgo pilotalekua ere txikia eta berezia da eta han ezin izan zutena etxean egin nahi izan zuten. Baina gauzak gaizki hasi ziren ordea azkoitiarrentzat. Berehala, Usurbilgo bikoteak ihes egin baitzuen markagailuan, 9 eta 1 jarri zirelarik. Azkoitiarrak saiatu ziren aldea murrizten, baina 4 tantora hurbiltzea besterik ez zuten lortu, 11 eta 7 egon zirenean. Azkoitiarrak ez zuten beren eguna, gauzak ez zitzaizkien ongi ateratzen eta Usurbilekoak geroz eta alde handiagoa ezartzen ari ziren. Hamar tanto besterik ez zituzten egin azkoitiarrek, juvenil mailako partiduan eta honen bestez, lehendabiziko 2 partiduak galduta, txapelketatik kanpora geratu zen Azkoitiko taldea. Oier Epelde, Usurbilen ezin izan zenuten irabazi, ez da etxean ere? Ez, han galdu egin nun, da erten zituen frontoie txikixe zala, eta ez zala iguela izango partidu gula, eta bestik partidu nahi zela, guretzat modu frontoi etzala, baina ikusi eguna etorri jegune pareja osu ezala, ez zula pelota asko galtzen, da ez da partidu nahi inde behasen partidu inde, beste partidu zerrein, baina geuke ez dugu geuri iman, ez da utxixoi ez, ni pelota atzo galdu ditut, zendoiak atzo galdu ditut, eta
arreskautu batzu berden dira, baina zakit hasi nahiz bola esartzen da, baina azkenin zerrez, baina, zer Uste baino zailago aurkitu alduzu Usurbilgo taldea? Bueno, ez guk, beti urro kanpora beti daugunin, pentsatzea eganin beti pasatzen, pentsatzea, gaina, ez da, eskotxi beti interbol ez da ondo zibili izin da, baina, bueno, urtero, ez da, beti ezer zoze egin, eta aurten gau pentsatzen genuen Usurbilen kontra pasatzen modu zaugela, eta ez genuen pentsatzen gau egin horremeste jogu zebenik, gau maila eso ematik pentsatzen genuen, eta, bueno, ez da hori eman. Beste bat egin zen markatu? Ez, urre bertik pentsatzen hasi erko, ondi urruti hau, baina, bueno, hau bintzet partiu bat irazten den, da, eso, bintzet laute bi galtzi betiro, izunga post da galtzi baino. Hala ere, badirudi hau dela urtean zehar dagoen txapelketa bakarra, baina zuek urtean zehar txapelketa piloa jokatzen duzue? Ez, gu askotan hori izate, ez da jendik kritikatzea di, baina jende asko guel Interpolos eta gara itortzala, eta gu hemen hostiel gau askotan jokatzen jola partiu, ez? Eta etortzeela betiko lagu bozkatu, eta hasi dana eta etortzeela, eta beste batzuk, ez dezaten oin ez etortzeko da ordu etortzeko, baina bintzet, batzuten errespeto minimoa bintzet egitzeko, ez? Ni izte jendin horrek kritika nahi, baina batzuten nire ustez, hori nire ustitea, jendik igual asko hitzetxeu, ez? Partio ikustetxu igual, adibidez, nire gaurko partioa digusteu da, jendik jardu nengo, ez? Neure etzat asko inporta ez, betire horri zea inporta iziteu, baina nire eta horren beste inporta, baina ez da egitez. Ni neure ustez bintzet, partioa nahi ikusi eta ikusi balu, ez? Irregularra ego, hola, hitzein, baina hendik igual bi partio hitzen da asko hitzetxeu. Gutxienez, jendea jakin dezala, askotan igual jakin ere dute jakingo, urtean zehar txapelketa asko eta asko daudela, eta bai binaka, baita bakarka ere txapelketa asko jokatzen dituzuela. Ez, da, hombre, nik hemen jogatzen jau batzu, da besti kanpo jogatzen jau. Kanpoa ez gutie, oso normala dutzea gaina, ez? Neure igual nintzen hongo, da... Baina, ez da, herriko guztua, ez da, presizuet beti itorri dara, baina partio batzu ikusi, gero, ez da, igual Interpolosa horretik nola gauden ikustea, o ego zer gauz ez, gero itzetxeko, zen Mosko ekipo haugen, da, ez... Igual partio hauekin bagarri juzgau, ez, nola joatzen duen, ez da, hori izatizu hori nire iritzea, eta hori igual behasek diferenti dugu, eta beste batzu nire alde hori, eta hori bagoitze behar betza hartu ez. Erki eskerrik asko hierda, segi horrela. Segi. Iaz ere, bigarren kanporaketan kaleratu ziren Azkoitiarrak. Iaz, lehen da biziko lehia, Elgoibarko taldearen aurka izan zuten Azkoitiarrek. Kanporaketa ura gainditu ondoren, Arrasatearen aurka lehiatu ziren final laurdenetan. Gero ikusiko zen bezala, Arrasatearrak txapeldun izan ziren eta beraz, gero txapeldun izango zirenek kanporatu zuten Azkoitiko taldea. Orduan ordea, final 8 ekin zion Azkoitiak txapelketari eta final laurdenetan kanporatu ziren. Aurten, final 16 ekin zioten txapelketari Astigarragaren aurka, eta final 8 ez dira igaro. Azkoitiarrek duela 2 urte jokatu zuten azkeneko aldiz Usurbilen aurka herriarteko txapelketan. Orduan Azkoitiarrek egin zuten aurrera Usurbil kanporatuz. Orduan gainera Azkoitiak finalera iritsi eta txapela irabazi zuen. Oier Repeldek esan duen bezala, naiz eta kanporaketa erabakita egon, afizionatu mailako partidua behintzat irabazteko asmoa zuten Azkoitiarrek aurreko astean Usurbilen egin zuten bezalaxe. Xavier Andreu eta Jon Orbegozok ere beste ezusteko hartu zuten ordea. Xavier Sancho eta Enrique Huizik osatutako bikotea txukun aritu zen,
gauzak ondo eginez eta alzuten guztia eutsiz utsik ez egiteko. Gainera, Sancho eta Uizi noiz nahi aldatzen ziren tokiz, eta aurrera eta bestea atzera, inguruko guztiak nahastuz. Pilotari veteranoak dira biak, Sanchok 45 urte baditu eta kadete mailan aditu den Xabier Sancho semea zuen hain zuzen. Uizik berak ere 35 urte beteko ditu aurki. Azkoitiko bikoteak gaztea zen arren maila ona erakutsi zuen, batez ere Xabier Andreu bikain aditu zen aurrean, jokaldi ikusgarriak eskaini zituztelarik aurrelarien artean. Usurbilgoei gauzak hobeto ateratzen zitzaizkien eta azkoitiarrak txukun aditu arren ez zuten beren eguna izan. Azkenean, gutxik espero zuten arren, hirugarren partidua ere galdu egin zuten. Hamaseian geratu ziren azkoitiarrak. Honen bestez, Usurbilen 2 partidu galduta eta itzulikoetan 3 galdu ondoren, Azkoitiak aurtengoz agur esan dio herriarteko txapelketari. Jon Orbegozo, Usurbilen irabazi egin zenuten eta etxean galdu? Ba, ez da. Han fronto txiki zegoa, bentajak uste denun genutza bat kalteako zila, han junginenin, porque fronto txiki zegoen hauek entrenamentu eta danan han ekitua, gu junginenin, pentsa denun, zailo bizingo genula, ez da. Eta han, ondo joko genuen, eta irabazi genuen. Eta gaur hemen, esperantza gauzke genuen, baina hemen egun txar bat gozagu, bai Xabierri, bai neuri, ez gara partidun zartu, oso fallo asko egin dugu, eta behar hoxek komodo ibili dira, eta galdu, geure kulpia izango du. Dena den, zuek jokatzen hasterako kanporak eta erabakira zegoen, baina, hala ere pentsatzen dut, zuen ebintzat irabazineko zenutela. Bai, ez da, beti bestiek zei jeben jakiteko zaiotega, besti irabazit honezko aldi eta aldizita, hartara geuke lasatxo jokatze dugu. Bakien nun han galdut etorri ginen, bakien nun hemen lehenengo bixe baintzet otantegu oso asko, partido bat baintzet irabazteko, bixe irabaztea, eta lehenengo partidun lehenengo bezalaxe pasau da. Bigarren gune, pentsatzen oierrek golpi egin da hemen frontoa ondi joen, ingo zula mina ondi joen, baina atzelaxe, aranburu oso ondo bila, minik estede puzkau partideik, eta gu berriz, esan detena, oso egun txar bat agotza du, eta ez da buelta imate izta. Beraz, datorren urteak utzi beharko da? Ez da, datorren urteako, esperantzak ez da, nahiko kaskarra dauzket, lagatzeko asmotan eban abil, eta, oin lanak inda dela eta ez dela lagatzeko nabil, da, ikusiko dugu, segitzen bat imoamen izango gara, eta, bestela berriz, oin arteko egin dugu akorda bot segingo du. Denborak esango du guztiari. Eskerrik asko, Jon. Zeuei. Enrique Uizi, Usurbilen 2 partidu irabazita etorri zineten, espero zenuten hemen 3 irabaztea? Ez, 3 irabaztea, ez gure esperantza zen, 2 irabazi, bat irabazi eta tanteuan irabaztea, eliminatoia 3 irabaztea zen, espero, baina alatea da. Ze helburu dituzu aurten herriarteko txapelketarako? Gu helburu asko gabe hasi gea, eta pentsatu Lasarten kontra aurrenekoa galdu genuen bita bat etxean, da gau buelta eman genuen da, oain behira. Orduan, askotan izatean bezala, batzutan hastezea esperantza hondikin, da igual jasotzezu muturreko, eta aurten alrebez, aurten hasi gea, abertzeatetzen, da ja 2 kanporaketat dugu, eta kontentu, oso kontentu. Geho zeatekoa, ezakigu zaila, beti da zaila, beti. Eskerrik asko, Enrique. Bale, zuei. Jesus Andueza, bigarren kanporaketan, kanpora joan zarete? Kanpoan gara, eta 3 galdu jute, zengo zua, peloti elogia, eta berba edun bezala ez dugu, eta zengo zua, peloti elogia, eta lehen di izautzen duzura peloti, buelta asko matutxu peloti, eta zego 3 galdu jute, eta baten nervizu bestiala, zengo dugu. Agian Usurbildarrak ere etzen dituzten hain sendoak espero?
Bueno, han beste partidu bat pentsatzen gendu nira gazti eta galdu egin gendu, baina gaur ikusi duke bestik askoz gehiago jau eta pera garrutzea. Bestik gehiago nien hemen bulma urtu behar da. Beraz, aurtengo ibilbidea laburra. Bueno, lehena zain gendu da bi harna hortxe bajadu eta, bueno, urrenare Donostin kontra izango zen, da, bueno, han espero gendu beste zoze, Donostik ekipo fortea duke eta huge, bueno, da ikusiko doze pasatzen ez, hartu gunda eta ja pera garrutzea hemen. Hemen berduna aurra behitu eta zei beharrezela nien. Eskerrik asko, Jesus. Eskerrik asko zeu behi.